barkatuko didazue irakurralditxu hau gure arreba Nekane Bilbaori eskaintzen badiot. Gure arreba Bilbo Zaharreko irakasle zen. Eta gogoratzen naiz, duela 9 urte, nola izan zen hemen lehen irakurraldia, eta bera urduri nola zebilen, lehen irakurraldia baitzen, Axularren gero, eta emintxe zebilen bera, lanak atontzen, zereginak bideratzen. Arezkero, gaitz txar batek jota, ezinean da. Halabeharrez, badu Kafkarekin zerikusia zio guzti honek. Munstruak baitira ark sortarazi zituenak, eta munstruekin bizi baita gure arreba. Berak duen gaitz horrek ez du beste izinik, upielako munstrua baizik. Zuri Nekane. Gregorren erregu bakar bat ere etzan aintzat hartu. Erregu bat ere ez zuen ulertu. Burua humiltasunez biratu arren, aitak gero eta gogorrago jotzen zuen ostikoz lurra. Arantzago, giro hotza aginagatik, amak lehio bat zabaldu, gorputza kanporaino atera, eta aurpegia eskuen kontra zapaltzen ari zen. Kalearen eta eskailaren artean haize laster gogor bat sortu zen. Lehio korrezelak astindu, mahai gaineko egunkariek zurrumurru egin, eta horri batzuk lurrera joan ziren egan. Errukirik gabe ekin zion aitak, txistuka, basati baten antzera. Baina Gregor sekula atzerantz ibiligabe zegoen, oso mantzo zijoan. Buelta ematerik izan balu segituan egongo zen bere gelan, baina beldur zen biratzen geldutako denborarekin, aitari pazientzia agertuko ote zitzaion, eta bizkarrean edo buruan kolpe hilgarri bat jasotzeko mehatxua egiten zion aitaren eskuko makilak etengabe. Azkenean ordea, ez zuen beste aukerarik izan, izuturik ohartu baitzen atzerantz joan da ezin ziola norabediari utzi. Eta aitari behin eta berriro beldurrez saiezka begira hasi zen biratzen, ahalik eta bizkorren, baina berez oso motel. Agian aitak antzeman zion asmo ona, trabak jarri ordez bidea erakutziz urrutitik makilaren puntaz. Aitaren txistu hotz jasanez zin ura, egon espalitz. Burua galerazten zion Gregorri. Ia buelta osoa eman da zegoela, etengabeko txistuak nahasi eta etorritako bidean biratu zen pixka bat.